Badaila bete, euskal presoen seme-alaben egoera mai gainean jarri nahi izan dugunetik. Euren egoera larriaz, jabetu beharra dagoela esanaz. Zoritxarrez, Kepa de Loio presoaren heriotzak, jasangaitza den egoera honi derrigorrez heltzera garamatza. Izan ere, Kepa de Loiok bazituen lagunak, bazuen familia, bikotekidea, eta baita semea ere. Motxila soinean hasi den semea. Jaio zenetik, aita espetxean ezagutu duen aurra, eta jadanik 19 urte dituen gaztea. Hilabeta eta erdi besterik ez zuen, aita espetxeratu eta urrundu zutenean. Urruntze politika aplikatuta, apenas atzerrirako bidaiarik egin bat ez badu ere, munduari dozenaka buelta emateko adina kilometro egin dituena. 19 urte hauetan, 19 egunez egon ahal izan du gutxi gora bera aitarekin. Bizi urteko egun bakarra igaro ahal izan du aitarekin Peruk. Egoera lazgarri hau berehala aldarazi behar dugu. Izan ere, gaur egun, Euskal Herrian, 18 urte arteko 113 haur eta nerabek dute aita, ama edo biak espetxean. Motxiladun haur eta nerabe hoiek komunikabidetan, parlamentutan, hitz egiten ez dutenez, sarek guzti hauen ahotsa izateko konpromisoa hartua du. Hala ere, espetxek politika bidegabe honek Kepa de Loio hil ondoren, denok beharra sentitu dugu agerraldi hau egiteko. Salbuespenezko espetxe politika eta giza eskubideen urraketa larriaren biktima den gazte belaunaldia da hau. Eta ez dugu gehiagorik nahi. Egoera honek ezin du bere horretan segi. Euskal gizarteak bakean bizitzeko nahia du. Horretarako, Madril eta Parisen jarrera aldatu beharra dago. Eta euskal jendarteari dei egiten diogu aktibo izateko. Egoera hauek inork berriro bizi ez ditzan. Presoen irtenbidean parte aktibo izan behar dugu herritar orok. Behin eta berriz erakutsi behar dugu, hemen errespetuan eta elkarbizitzan oinarritutako gizarte bat nahi dugula. Gorrotoan eziko ez den jendarte bat eraiki nahi dugula. Eta horretarako presoei euren eskubideak errespetatu behar zaizkie. Eta horretarako konponbidearen alde urratsak eman behar dira. Pres gaude. Pres gaude irtenbide baterako. Prest jendarte berri bat eraikitzeko. Eta prest presoak 0 kilometrotara izateko. Eta bai esan, duela hilabete sarek emandako agerraldian esan genuen bezala, sarek konpromisoa duela aur, nerabe eta gazte hauen egoera lantzen jarraitzeko.